ja 6 urteko esperientzia, Orezko mailan eta partidua hasi egin da. Alex Akarretak hartu du baloia, aurrera dijoa. Gogoratu ezagun, Akarreta oraintxe bertan Espainiarekin egon dela zerena jokatzen. Eta bera-berak hartu detikan baloia, alderik alde zabaldu, lortu du, baina... Ibili da eta gaurkoan aukera aparta dauka. Partiduko lehen hiru kantoak edo puntuak lortzeko. Erresa du, agen horrean daia, eta... Barrura! Iztion landaren, eta Hernani galdukako partido bakarra hori izan zen. Hain zuzen ere, Gernikaren kontra ondorioz, biek lehen postuan amaitu zuten, 92 eta 92 egin, eta bera-berak, bost garren. Zerafina beratzen joan, hirugarren bera, eta hortzi izango alana, neko alan, hoize, ondo. Ondo. Oso ongi defentsa hori, oso ongi defentsa. Eskasetik ez du abantaiaren lerroa irabazi Hernanik orain, eta atzeraka, lortzen gaukagun, hortxe mantendu indikan. Abantaiaren barra berez hortxe gatuko litzakeo indikan. Eta defentsa ona. Hernani belan antolatzen, eta garbitzera fuerte, indargu. Makin Collado, hortxe. Suelo. Hor, ardatza hau mitxin bada, Teneko dira, nahiko oiko duzu dena etxuruzoko lehen erroan, eta Mikel Perezekin, hor, desorek alortza egitea lortu dute. Bai. Oso ongi, Mikel Perezekin, Eneko Noriega gira sendo sartu da. Hirugarren da laugarren fasean jatuta jokaldia eta Lanak ateatzen, da oso ongi. Erroizena jatu du baloia eta berak egin du partidako leku hartu edo bere lekuan Xabat Erroizena ere, kasu honetan gaur bintzat Eskarbilton biko jokalaria da eta nork jokatzen dituen partida. Barrura. Hori fuerte sartu da, hoitxe. Eta berri sartzerun, torsortzia, gorretzegun, da azkar jutea, babi harrapazera, eta bai. Dira, 6 eta 8 goaz, Hernaniarren alde. Zegorazi hor dugu, zoritxarrez tamalez, Donostiko mini-estadioan, ez daukagu ez markagailurik, ez da ordularirik. Pensatzen nuen, Xabi, markagailuan guk 8 eta 8 ikusten nuen eta... Hori da, espero ezan bezala, uztartela usua egin du Hernanik eta badoaz aurrera. Bera-berak zeltasuna dutu gelditzeko. Abantaia jaten ari da nazionatzen eta hori jokozkan poren bat ikusiko zuen epaileak. Barrango dauka jokaldi hori eta jartzela xoarekin kolpean min egiteko gaitasuna izaten du gehienetan. Horrein ikusi dugun bezala eta horrela errepikatzen balin badu, aukera izango ditu Jokalarirekin, lehenengo dorrean salto eta hor impactoa jotzeko, bainatira di pronto. Golpez eta beste impacto bat eskura jokatzea, Pello Perezekin, hor defensa lasai, eutxi martzaio, hori da, eta zukalderan oso egin jokatua. Metro asko horrela egin du Hernani. Metro asko, bai, bizi jokatuz. Eta hor, egitzi brukaketa bat, Makin Goia eta Uni Baionen artekoa, oazen hor seri hor instartzeaz. Opa, Eta ziur, plakajez botatzeko zaila izango dela horrek ez dela... Bai, Iker Carbajo ezaguna da gogor sartzen delako eta plakajak faiatzen ez dituelako. Itxura baita ere bera plakatzen zaila izango da.
Zor lana, ikeka abako bera zartu horre jokalaria. Eta hor ardatzetik ondo lanean, ongi, bai, ongi, eta bera-berak errendatu dugu, nire erlojuaren arabera, geldialdi baren bato beste egon da, eta hor bai, ustarteak gogoz, ongi ateata, lezakarreta hor puntua fijatu gara, eta berriz eguelta, hirugarren lerrokoak hor eutxi horri lanari, eutxi lanari, ondo zentratuz, lazai, ongi. Horrela dijoa, bera. Ez dakit angulo bilaridan, hortxe bai, baion, ardatzean jartzen da, ozen bilatuko dena, agian buelta jokatzeko prest, agian jokatzeko prest, eta hortxe dijo aizko, irakurri dute Hernaniarrek, lan gehiago egin barko aurrean, da beste fase bat dutu, baloi hori atea barra den baile, eta ondo irakurrita gara. Hernanik baloia lapurtu egin du, tamare. Bai, olakotan ezin daiteke azpitxarra, eta lastima hor, bai. Modako horrenak ez. Ikus-entzunezko dendaren batek entzuten bagaitu, nahi badute guz patrozinatu eta soinut ekipo hobeago bat lortzen badigute, ere eskertuko genuke, noski. Eta atake gogorra, bikaina, bizkor jokatzen, baloia fijatzen espazioan eta espazioan irabazten. Horretik aukera parka Hernanik eta Aitakin ere. Joaquín Collado, Campos Correa. Barrera. Eta lehenengo dorrean. Luisek hartu du, baloia eta Uztartze Lauzoa. Bera, garra garbi dago. Oskar ateratzen ari da, eta entzun.